Egiten duen. Erdira, eta geratu! Orba! Esandakoa, erdira, eta Marrero geratu egin du. Bikaina gelditua. Normalean horrela jaurtitzen du, indartxu eta erdira. Jaurti, eta gola! Solerren gola aurretik Reala bat eta huts. Jaurtik eta bana egin eta gero. Mataratzo. Jaurti, eta gelditu egin du berriro. Bitik bi, Marrero, bitik bi. Aulkian dauden jokalari guztiak zelaira atera dira. Eta Marrero izango da protagonista. Albero Larrojasen agindua eta geratu egin du. Muso geratu egin du. Segi behar da, irabazten doa Reala, utxeta bat. Oazen Marrero, Jaurti Nikok eta barrira. Oso ondo, temple handiarekin. Eta garrantzitsua zi. Bado, Asusic. Ezkerrez indartxu, gola! Aurretik, Reala. Zela saitu hartu duen Susicek. 2-1 aurretik Reala. Luzapenera penaltetara ere joan delako, bere ala izan dugu, baina zuzeneko irudia jasotzen. Baina Atletico Madrid jaurtiketa bat gehiago. Abesten ari delako. Haien, guazen haien, ezkerrez eta barrura! Aurretik berriz ere Reala. Barrura haienen jaurtik eta 2-3. Orain gelditzen badu, amaitu da. Geratuko du. Jaurti eta barrura. Zementzat erantzun gizuna. Agindua jasoko du, badoa, Marinen jaurtik eta gol! Reala txapeldun! Reala txapeldun! Reala txapeldun! Reala txapeldun, Jonan! Romaren errepikatu da! Behinda berriz esan dezu, Romaren daukar gogoan, iritsi da Realaren laugarren kopako! Toki guztietan ikusten genuen, eta honek ere merezi du ospatzea. Hori da irudia,